Kaixo egunon denori. Azaldu duten bezala, guk EITB-ren aplikazioa azalduko dugu azpidazketa automatikoari dagokion. Azpidazketak EITB-en izan duen evoluzioa ulertu behar dugu gormutuen komunikaziorako zerbitzu lagungarri bat izateaz gain, gizarte elebidun batetan bizi garen heinean, euskararen ulermenerako ere zerbitzu gisa garrantzi handia izan duela. Eta hori erakusten du kronograma honek, izan ere, ETB-ren lehenengo emisioekin batera, 1983an, euskarazko emisioak ziren kasuetan, azpidatziak txertatzen ziren bideoan gaininpresio gisa erreta gaztelerazko azpidatzi horiekin. Ondoren, 1986an hasi ginen, gormutuentzako azpidatzi bezala ezagutzen ditugunak zuzenekoetan emititzen, teletestoko 8-8-8 zenbakian. Evoluzioak, berrikuntza ezberdinak izan ditu, teknologikoki, baina aipatzearen 2007an ETB-ren digitalizazioarekin batera, azpidatzi eta edukien arteko sinkronizazioa ere digitalizatu genuela, eta horrek aurretik izan dako arazo pila konpondu zituela. Ondoren, 2010an, teletestoan azpidatziak sartzeaz gain, TDT-ko azpidatzi zerbitzuan ere azpidatziak txertatzen hasi ginen, eta 2019an izango genuke hurrengo mugarri teknologikoa, non, ja, bikontekekin izan dako elkarlanaren frutu, idazle azpidazketa sistema integrala txertatzen hasi ginen gure produkzio sisteman. 2020an, ondoren, gure web aplikazioetan eta webean, azpidazketa, VTT formatuko azpidazketa txertatzen hasi ginen, eta honek ere, multilingüe edo hizkuntza anitzetan publikatzeko aukera eman zigun. Kronograma horretan ikusi denez, 2019 artean, teknologikoki ezen aurrerapen aipagarririk edo berezirik izan, baina momentu hartan edo 2018an bikontekekin elkarlana hasi genuenean, momentu horretan erabiltzen genituen tresnak azpidazketak sortzeko, guztiz manualak ziren, hau da, azpidazketak praktikoki hitzetik hastea implikatzen zuten, eta oso urruti genden komunikazio, ikusentzunezko komunikazioaren lege orokorrak zehazten duen 1,75 edukien 1,75 azpidatzita emititzearen helburu horretatik. Hori gainera, momentuan ez geneukan euskarazko ahots ezagutzailerik merkatuan, eta hori dela eta argi ikusi genuen tresna bat behar genuela, tresna integral bat, ahots ezagutzailea izango zuena, baita poste editatzeko aukera izango zuena, eta ondoren gure sisteman eta gure formatuetara esportatzeko aukera izango zuena. Eta hori da, Aitorrek orain azalduko diguna. Hori da, eskerrik asko. Bai, hori da, behar hori identifikatu genuen, ez, denon artean, eta, helburua zen tresna bat sortzea eta garatzea, teknologiarekin, azkenean automatikoki azpitituluak sortzeko, edukiak input bezala hartuta, baino baitare beste goza batzuk izan behar zituen. Orduan, honek bazitun, erronka batzuk eta behar batzuk, noski. Hauek dira batzuk, segura aski ez dira denak, baina, igual bai nagusiak. Erronken artean, kontutan izan behar dugu, telebista batean, botatzen edukiak oso diferenteak diela. Orduan, ez da gauza berdina, prozesatzea edo azpidituratzea, pentsa, teleberri bat, edo pilota partide bat. Osa, azkenean hor, zailtasunak eta uzagarriak guzti ezberdinak dira. Orduan, hau guztiak kontutan izan behar genuen, azkenik hor sartu behar genuen teknologiak, programa guzti hauek ondo azpidituela berzituelako. Programa hauetan zer dazkago? Izkera espontanea, hau oso puntu importantea da. Azkenean sistema hauek izkera espontanearekin errore gehiago egite dituzte izkera formalarekin baino. Hemen egiten ari garena izkera formala da. Baina telebistan dakaguna askotan, serietan, pelikuletan, debateetan, hor izkera espontanea dakagu. Eta hori zaila hoga da. Zergatik? Azkenean, sistema hauek entrenatzeko erabiltze ditugun datuak, normalean datu formalak dira, ez dira datu espontaneak. Orduan, horrek ere, erronka bat ematen zigun. Euskalkiak. Beste kontu bat, ez? Azkenean, datu asko, edo, bagoaz datuak sortzen euskararako, batuaz, ondo, bizkaieraz, ondo, baina zenbat euskalki ditugu.
bale? Eta bakoitza bere berezitasunekin, ez? Orduan, hau beste erronka importante bat zan. Akustika. Claro, audioak azkenean, egon daitezke platoan, egon daitezke kalean, egon daitezke dira delakoan, ez? Orduan, hor kontrolatu ezin dezakegun akustika badakagu. Orduan, horren aurrean ere, erantzun on bat eban behar denun, teknologikoki. Bai? Zemat izlari izan ditzakegu. Ba, pila bat, bakoitza bere ezaugarriekin, bere hitz egiteko moduarekin, bere estiloarekin. Teknologia izan martzun, egonkorra eta ona, variabilitatoren aurrean. Eta noski, elebiduna. Hemen ere egiten ari garen orkezpenak, elebidunak ez egiten ari dira. Eta juten geha ere txandakatzen, euskera, gazterera, hori ere gertatzen da eduki hauetan. Bai? Orduan azkenean behar genuen teknologia bat, hizkuntzak detektatzen zituena, gero hizkuntzaiek ezagutu izateko. Hau euskera da, hau gaztelera da, bale, ados. Eta teknologia hori egin bartzun, bale? Eta gero, bazuen behar batzuk, bale? Karo, kalitate altua izan bartzun. Zergatik, bi helburu zuen hemen. Zuzenean, emisiora eraman, automatikoki sortutako azpitituloak, edo, posteditatu behar baziren, posteizio lan hori txikia, edo alik eta txikiena izatea. Bale? Hemen helburua zan, lana murriztea eta arintzea. Bale? Claro, azpitituloak egin gabiltza, hor daude estandar batzuk, estandarrak bete egin behar dira. Zenbat karaktere kopuru maksimo lerro bakoitzeko, zenbat lerro maksimo azpitituro bakoitzeko, zenbat denbora subtitulua pantailan, hor daude estandare batzuk, eta hoiek bete behar ditugu, automatikoki, noski. Hemen egunun hau oso puntu importantea da. Plataformak albidetzea, automatikoki sortzen ari ziren azpitituloak posteditatzeko. Zergatik, azkenean guk hau ikusten genuen oso aukera on bat bezala win-win bat izateko EITB eta Bikonteken artean. Bai? EITBek eta berein produktorek idazle erabili zezaketen ba, arintzeko azpitulako prozesak eta hori, baina guk zer behar dugu teknologia hobetzeko? Orain arte pila bat aliz esan dena, datuak. Bale? Guazen erabiltzea plataforma datu hauek sortzeko. Orduan, sar dezagun posteditore bat, guazen ustea erabiltzeleari azpititula automatikoiek zuzentzea, eta gero guazen hartzea eduki zuzendutakoiek teknologia hobetzen jarraitzeko. Bale? Eta horrela, izten dugu pixka bat zirkuloa. Bai? Hori dago relazionatuta hobekuntza jarraiarekin, eta noski, baita ere, plataforma izan behar zen erabiltzeko erresa eta integratzeko erresare. Orduan, bi soluzio mota planteatu genituen. Bat, web plataforma bitartez, interfaze grafikoak izateko eta erresa izateko erabiltzeko, eta bigarren soluzio bat, API bitartez. Zertarako, bakasunetan EITB-ek zuen mamean edo kudeaketa sisteman erres integratzeko. Bai? Orduan, web plataforma azkenean, badazka bere interfaze grafikoak, teknologiarekin hitz egiteko, bale? Oso erabilgarri eta oso erresa, eta honek, karakteristikaz berdina edo ezaugarriz berdina dazka, ez? Egia da, lehenengo pausoa zen, telebista edo broadcaster batek dazkan beharrei oso adaptatuta edo egokituta egon bartzula, ez? Eta gero azkenean, web plataformanek albidetzen du, azpiegitura guztiaren sorkuntza, posteizia eta kudeaketa, baita ere, eduki, erabiltzaile eta perfil guztien kudeaketa hau, prozeso kolaboratibo hori esan deguna, ez? Bale, goazen sortzea automatikoki, baina gero goazen istea zirkula, goazen zuzentzea subtituloek, eta goazen berriro datu horiek erabiltzea teknologia hobetzen jarraitzeko. Eskalablea, lehen ere esan dugu, ez? Hemen ere izan ditzakegu eduki pila bat. Orduan, plataforma, egon bardo prest, eduki pila bat jasotzeko momentu batean, eta hori guztia ondo kudeatzeko, bai? Posteizioa, esan deguna, eta horretakan garrantzia. Formatu ezberdinekin lan egin, sarrera eta irteera. Eta, esatea, plataforma hau, momentu honetan, EITB-ek eta produktore ezberdinek daudela erabiltzen, baina baita ere, RTV-ek validatu egin duela, eta beraien validazian ikusi dituzte 160 eta 70 arteko hobekuntza bat, bai? Subtituloak sortzeko momentuan, bai? Eta beste entitate batzuk, adibidez Eusko Jaurlaritzako irekiak ere, erabiltzen plataforma hau beraien azpitituloak sortzeko. Bigarren soluzioa larraitzeke esplikatuko duzue, API bitarteko integrazioa beraien mamean. Hori da.
ba, bikonteken soluzioa hori, bai web plataforma eta API-a garatzea izan da, eta API horrek ba, bueno, aukera eman digu gure MAM edo gure eduki gestorean, EITB-en bertan garatutako eduki gestorean integratualizateko. Hor bi integrazio ezberdin egin ditugu, eta integrazio horiek azpidatzien prezizioaren arabera zelkatu ditugu. Prezizio altuko edukientzat, hau da, 185-eko prezizioa baino altuago duten edukientzat, suskripzio bidezko sistema automatiko bat integratu dugu. Non gure eduki gestorean horrela zelkatutako edukiak automatikoki igotzen diren idazle plataformara, bertan kalkulatzen dira azpidazketa automatikoak, eta ondoren baita ere, azpidazketa horiek kalkulatuta daudenean, automatikoki txertatzen dira gure eduki gestorean, ondoren emisioan, tokatzen zaien momentuan, emitituak izan daitezen. Mota honetako adibide daukagu adibidez, euskarazko eguraldiaren kasua. Bai? Eta bigarren prozesua integratu duguna gure sistemarekin da, ja, askoz manualagoa, da, eskuz poste editatzeko aukera ematen diguna. Hau da, gure eduki gestoretik edukiak idazlera igo ditzakegu, non gero, idazle plataformak web bidezko plataformaren bidez, aukera ematen digun, ba, kalkulatutako azpidatzi horiek, poste editatu, zuzendu, eta ondoren, ja, ontzat ematen direnean, esportatu eta berriz ere gure sistemara ekartzeko. Modu horretan, idazlek berak ere, ba, egindako zuzenketa horiekin, ba, esan duen moduan, ikasten jarraituko du. Eta, bueno, hemen daukazu diagrama bat, pizka bat, ba, integrazio hori nola egin dugun gure, erdian gure eduki gestorea edukiko genuke, eta hortik nola automatizazioen bidez eta API-aren bidez, ba, idazlerekin komunikazio hori lortu dugun. Beraz, esan dudan bezala, bigarren prozesu horretan, gure eduki gestoretik bertatik, web bidez erabiltzaileak, ba, aukeratu dezake, momentu batetan eduki bat idazlera igotzea nahi duela, eta baita idazlek ere bere erabiltzaile eta bere baimen sistemak garatuta dituenez, baita aukeratu dezakegu zeinek poste editatuko duen ondoren eduki hori idazlen. Eta bueno, emaitzei dagokionez, grafiko hau ekarri nahi izan dugu ikusteko 2019an bikonteken tresna hau erabiltzen hasi ginenetik, ba, gaur arte ze evoluzio izan duten azpidatzien emisioak EITB-en. Hor ikusten dituzue laukateak, ETB bat, ETB bi eta ETB iru eta ETB lau, eta ikusten baduzue, ba, bueno, 2019an oso urruti geunden ikusentzunezko komunikazioaren lege orokorrak zehazten duen 165 hortatik, bai, aipatu duan arrazoien gatik, eta, bueno, ba, idazleren zabalkundea, bai, ekoiztetxe ezberdinei eskura jarri diegulako tresna, ba, horrek albidetu du, ba, evoluzio edo azkunde hori, bale? Ikusten duzuenez, 80 erabiltzaile edo ekoiztetxetik gora altan eman ditugu, eta 2021 baterako, ba, bueno, aurrikuspena da, 1621 telebistako programen azpidatziak idazletik sortuak izango direla. Hemen aipatu nahi nuke baita ere, ba, bueno, ETB bat eta gainontzeko kateen arteko alde hori, zuzenekoei dagokiela batez ere, ez daukagu momentu honetan euskera zuzenekoak azpidazteko sistemarik, eta, bueno, ba, hori dela arrazoia, eta, bueno, espero dugu, ba, etorkizunean aurreratuko dugula horre. Eskerrik asko. Eta ja, amaitzeko, bai, bakatu. Ja, kafe ego zure eski hartzeko goa daudela, baina azkenekoa, interesko bantar un poco más, baina oso gutxi. Nada, zeintzu dian urrengo pausua, ba, bueno, jarraitzea datuen bilketa honekin, hau etengabeko lana da, vale? Eta honekin jarraitu bai dugu, beti ere, teknologia, hobetzen jarraitzeko, edukiak hizkuntza ezberdinetan sortzeko aukera, hau oso importantea daite berentzat ere, bai? Vale? Ez bakarrik sortzea euskeraz edo gazteleraz, baizik eta euskeraz dauden edukiak baita ere itzultzea gaztelerara edo ingelesera. Vale? Horretarako, lehen aurreko aurkezpenean, aurkeztu diguten itzule aktiboa, asmoa da hemen integratzea, hau albidetzeko plataforman. Vale? Bueno, hizlarien tratamendua oso importantea ere, bai? Gehien bat, subtituloetan, ba, bueno, kolorez berdina jartzeko eta identifikatzeko koloreiekin zein lan izlaria, hor ere teknologia sartu dezakegu eta sartuko dugu. Eta ja, azkeneko helburu bezala, ba, bueno, zuzenezko edukiak azpitituratzeko zuzenean teknologiare integratuko dugu idazten. Bale? Ba, eskarrek asko, zuen arretagatik.